Kofi Annan, Nazio Batuetako idazkari nagusiaren hitzetan, garapenerako 8 helburuak muturreko pobrezia gutxitzea, iesaren edapena etetea, eta oinarrizko heziketa unibertsala erdiestea dira besteak beste. Helburu guztiok 2015 urterako lortu nahi direlarik. Garapenaren inguruan dabiltzan herrialde eta erakunde guztiek adostutako egitarauan biltzen dira. Helburu simple baina oso garrantzitsuak dira, pertsona orok ulertu eta bultza ditzakeenak. Onartu zirenetik, helburu hauek sekulako ekimena eragin dute munduko behartsuenen beharrizanei erantzun eta laguntze aldera. Zergatik dira baina horren bereziak milurtearen garapenerako helburuak. 4 oinarrizko arrazoi daude. Lehenik eta behin, milurteko garapen helburu horiek gizakiarengan zehazten direlako, epe jakin batzuk dituztelako eta neurtzeko modukoak direlako. Bigarren, mundu mailako adostasun bat lortu delako. Garapenean dauden herrialdeek alegina egingo dute beraien arazoak zuzentzen eta herri aurreratuek berriz alegin horiek bultzatu egingo dituztelako. Hirugarren, sekulako babes politikoa dutelako. Garatzear dauden eta garatutako herrialdeek, gizarte zibilak eta garapen erakunde nagusienek erakusten duten legez. Eta laugarren, lortu daitezkeen helburuak direlako. Kofi Annanen hitz hauen ostean, milurteko 8 helburuak zehaztuko ditugu banan-banan. Lehen helburua, muturreko pobrezia eta gosea erauztea. Erdira, jaitsi nahi da, egunean $1 bat baino gutxiago irabazten duten pertsonen kopurua, eta baita gosea pasatzen dutenen kopurua ere. Bi asmo hauek 2015erako lortu nahi dira. Bigarren helburua, oinarrizko heziketa unibertsala lortzea. 2015 urterako munduko neskamutil guztiek oinarrizko lehen hezkuntza ziklo osoa bete dezaten erdietsi nahi da. Hirugarren helburua, sexuen arteko berdintasuna eta emakumearen autonomia bultzatzea. Oinarrizko eta bigarren mailako hezkuntzan, emakume eta gizonen arteko desberdintasuna desagertarazi nahi da 2005 urterako, eta hezkuntzaren maila guztietan 2015 urtea bukatzerako. Laugarren helburua, haurren hilkortasun tasa gutxitzea. 5 urtez beheko haurren hilkortasun tasa 2eren jaisteko asmoa dago, eta asmo hori ere 2015erako gauzatu nahi da. 5. helburua, amaren osasuna hobetzea. Erditzerakoan, amen hilkortasun tasa 3 laurdenean gutxitu nahi da, 1990 eta 2015 urte bitarteko epean. 6. helburua, iesa, paludismoa eta beste zenbait gaixotasun borrokatzea. Iesaren edapena geldiarazi eta 2015 urterako gutxitzen hastea lortu nahi da, eta data horretarakoxe gauza bera erdietsi nahi da paludismoarekin eta beste zenbait gaixotasun larrirekin ere. 7. helburua, ingurugiroaren jasangarritasuna bermatzea. Garapen jasangarriaren oinarriak txertatu nahi dira herrialdetako politika eta egitasmo guztietan ingurugiroaren baliabide galera eteteko. Gainera, 2015 urterako erdira ekarri nahi da ur edangarria eskura ez duten pertsonen kopurua, eta azkenik 2020 urterako nabarmen hobetu nahi da baldintza eskasetan bizi diren 100 milioi bizilagunen egoera. 8. helburua, garapenerako mundu mailako elkartasuna indartzea. 8. helburu honek hainbat asmo ditu. Komertzial eta finantza sistema ireki bat garatu nahi da arauetan oinarritutakoa eta diskriminaziorik eragingo ez duena. Herrialde bakoitzean eta nazioarte mailan arazo publikoen gestio zuzena eta pobreziaren gutxitzea lortzeko konpromezuak ere aipatzen dira. Aurrera bidean atzeratuen dauden herrialdeen beharrei jaramonekin behartzaile. Herrialde hauen esportazio kupo eta zergak arintzea aurrikusten da. Zor handia duten herrialdeen zama jasangaitz horren arintzea, eta oro har, pobrezia gutxitzeko alegina egiteko konpromezua hartu duten herrialde hoien garapenaren aldeko jarrera. Kostalderik gabeko eta garatzeke dauden uhartetako herrialde txikien beharrizanak bereziki zainduko dira. Garapenean murgilduta dauden herrialdeen zorrak dakartzan arazoei aurre egingo zaie.
aurrera bidean datozen herrialde hoiekin bat eginda, gazteei lan eraginkor eta duina eskaintzeko estrategiak sortu eta bultzatzea. Enpresa farmazeutikoekin lankidetzan, garatzeko bidean diren herrialdetan oinarrizko botikak eskura izatea erdietsi nahi da. Eta amaitzeko, alor pribatua kontuan izanik, teknologia berriei etekina atera nahi zaie, bereziki informazioaren teknologiei eta komunikabideei. Milurteko 8 helburu hauek lortzeko asmoz, gure elkarteak bere laguntza txikia eskaini nahi izan du.